Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur urtarrilak 31 ostirala. Bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Eneko Villegasekin egongo gara. Nafarroko torturatuen saretik datorrena. Nafarroko gobernuak dagoeneko 41 estatuko biktima aitortu ditu eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Gorka Obejerorekin egongo gara. HTA gelditu plataformatik datorrena. Otsailaren 15ean manifestazioa egingo dute Iruñean HTA eraikitzeko obretako lanbaldintza txarrak salatzeko. Baina, elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1953an Herbereen parte handi bat urpean utzi zuen itsasoaren gorakada azkarrak. Urte batzuk geroago, 1979ko urtarrilaren 31an istiluak izan ziren Hego Euskal Herriko hiriburuetan, errefuxiatuen estradizioaren aurkako manifestazioetan. Frantziako estatuak lehen aldiz 7 euskal errefuxiatu atxilotu eta Espainiako estatuari entregatu zizkion. Egun berean baina 2013an eusko moneta sortu zuten eta egungo Europako tokiko monetarik erabiliena da. Ipar Euskal Herrian erabiltzen da eta bertako ekonomia sustatzea eta bide batez euskara bultzatzea du helburu. Gainera, elkarte sustatzaileak aldatzen duen dirua ere bertako ekonomia finantziatzeko erabiltzen du. Eta bukatzeko 2014ko urtarrilaren 31an, ikasgaien laurdena gaztelaniaz irakatsi behar zutela agindu zuen Kataluniako Justizia Auzitegi Gorenak. Ikasle bakar batek hala eskatzen bazuen. Generalitateak errekurtsoa jarri zuen arren, Espainiako Auzitegi Gorenak inpoxaketa berretsi zuen, Kataluniako murgiltze eredua arriskuan jarriz. Epaileek uko egin zioten Generalitateak eta Kataluniako parlamentuak ehunekoak baztertzen zituen beste proposamenari ere. 2 urte lehenago, Espainiako hezkuntza ministro Jose Ignacio Huertek hitzez hitz esan zuen beren helburua zela Kataluniako haurrak espainolizatzea. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu. Ostiralean Aizpa Beltza liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Josune de Goñi Garziak Aizpa Beltza liburua aurkeztuko du Katakraken arratsaldeko 7etan. Aizpa Beltza barruan daramagun itzalari buruzko hausnarketa poetikoa da. Natura eta mitologiarekin lotutako iruditeria erabiliz, gordintasuna eta lirismoaren bidegurutzean, Josune de Goñik bere lehen poema liburua idatzi du. Larunbatean, iluntzeko 8etan, Aita izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Patxilarrea zuzendariak Aita aurkeztuko du Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 8etan. Zer gertatzen da ezer gertatzen ez denean? Bada, dena gertatzen da. Bizitza une desberdinetan eraikitzen da, bizitza ez da gelditzen, jarraitzen du. Ezer eta inor errespetatu gabe.
Aitak umorez azaltzen du aitaren bizitzako egun bat, adineko pertsonen belaunaldi bat ordezkatzen duena, emakume eta gizonena, amoreman aldatu, onartu eta prestatu ez zituzten gizarte baten aldaketekin bizi behar izan dutena. Eta hitz egiten du familia bati buruz, bere seme-alabei buruz, ahalduten ondoen jasaten baitute egoera hori, eta egoera horretarako agian ez zituzten saihestu. Igandean, alde batetik, azken fakirra izeneko antzerkia egongo da Antsoaingo antzokian arratsaldeko 6etan. Sir Imiri fakir handia, ezpata, sable, hiltze, kristal eta sujalea bere azkenengo emankizunen aurrean dago. Historiako azken fakirra izango alda, edo bere ilobari elkarbanatuko dio bere jakinduria guztia jubilatu aurretik. Bere ilobak miresmen ikaragarria dio Sir Fakir osabari, baina izugarrizko beldurra die hiltze, laban, sua eta mina egin diezaiokeen edozein objekturi. Azken fakirra arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian. Beste alde batetik iluntzeko 7:00 Amak izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Amak komedia antzezlana Atarrabiako kulturetxean taularatuko dute Intza Alkain, Tania Fornieles, Iraitz Lizarraga eta Oiana Maritorenak. Begoña Bilbaoren zuzendaritzapean. Ikastola bateko itxarongelan atera ezinik gelditzen diren 4 emakumeen arteko istorio desesperagarria da. Egoera larri honek mugarik gabeko ezusteko terapia batera eramango ditu. Bertan amatasunaren alde on eta txarrak ateratzen joango dira. Azkenik, zinema, Dragoi Jagolea filma ikusgai egongo da Zur Nagusiko kulturetxean iluntzeko 8:00. Garai ilunak dira Txina imperialean. Aintzina gizakiak lagun eta aliatu jakintxoak ziren dragoiak urteetan zehar, jazarriak eta ziegetan giltzapetuak izan dira. Mendiko gotorleku urrun batean, neskato batek azken dragoiari ihes egiten lagunduko dio, eta batera altxorrik preziatuena berreskuratzeko misio zoragarri batean abiatuko dira. Dragoi Jagolea filma arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako Kutxa Fundazioak akzioen 80% Kaixa Bankek saltzen ditu. Erakundeak bere diru sarrerak diversifikatu egiten ditu ondareak kontserbatzeko eta gizarte ekintza ordaintzeko. 40 milioi titulo saltzeak 160 milioi euro baino gehiago ekarriko lituzke. Argazki nagusian, irakasleak aterkiz estalita Santo Domingo aldapan. Titularrean, irakaskuntza publikoa atzera pausorik ez. 2000 irakaslek baino gehiagok egin dute bat 3. grebarekin. Goiko berrian, LGSren igoerak 31.500 laguni egiten die mesede Nafarroan. Horikoloreko berrietan, ezkerrekoan, Fernando Iriarteren obra kondestablen ikusgai dago. Eskuinekoan Berdelizen erronka, 7 maratoi, 7 egunetan eta 7 herrialde ezberdinetan. Eskuineko herrien artean handienean, lehen positiboa eman eta 5 urtera COVID-a mailan minimoan dago. Honen beheko aldean, batetik Arbizun hilda deskargatzen zuen kamioiaren materialak jota. Beste alde batetik 77 pertsona hil dira Estatu Batuetan hegazkin istripuan, eta Trumpek Obamari eta Bideni egotzi die errua. Jarraian, Nafarroak 45% igo du filmak grabatzeko pizgarri fiskala. Amaitzeko, Osasunak dio zerga agentziak kanali erreklamatzen dion 1 milioi bateko zorra akatsa dela. Diario de Navarraren titular nagusian, EBZ-ak berriro jeitsi ditu interestasak, 2,75 geratuz. Alemaniaren eta Frantziaren ahultasunak elkarren segidako 4. jeitsiera bultzatu du. Argazki nagusian, erreskate itsasontzi bat hegazkinaren hondakinekin batera, Potokman ibaian. Titularrean, hegazkin komertzial baten eta helikoptero militar baten arteko talkak 77 hildako eragin ditu.
Ezkerreko berrietan batetik 12.500 nafarrek kotizatzen dute ordaindu gabeko praktikengatik. Bestetik Altsasuko bizilagun bat hil zen Arbizun, etxebizitza bat zaharberritzen. Jarraian, irakasleen 23%k greba egiten du eskola publikoan. Goiko berrietan alde batetik Abaigar etxea 4,2 milioiren elkantean. Beste alde batetik Belosoko obrak azken txanpan. Azkenik Manuel Torresek Salesianosen utzitako ondarea. Gararen titular nagusian Urguak bere lanarekin jarraitzen du, naiz eta Israelek betoa jarri. NBE-ren agentziak lurralde palestinarretan lan egiten jarraituko du, naiz eta hori debekatzen dioten Israelgo legeak atzo indarrean sartu. Argazki nagusian garaipen eta aldarrikapen gau Europarra. Europa Ligeko gaua emankorra izan zen Atletik eta Errealarentzat. Victoria Plazenen aurka jokatutako 3-batekoak final 8eratako txartela ziurtatzeko balio izan zien lehoiei eta PAOKen aurkako 2-0koak etxean playoffetarako itzulerako partida jokatzea ziurtatzen die txuri-urdinei. Bilboko partidaren aurretik Inigo Kabakas herri armailak jira bat egin zuen Atletik herrikoi baten defentsan. Erdiko berrian 77 hildako Washingtongo aireko tragedian. Eskuineko berrietan alde batetik hezkuntza baliabidez hornitzeko eskariak Hego Euskal Herrian. Beste alde batetik errenteria eremu tentsionatu gisa onartuta dago ofizialki. Jarraian Uharteko 4. lanistripua, 52 urteko altxasuar bat hilda Arbizun. Bukatzeko kaotikok bere 25 urteak ospatuko ditu beste hainbeste kantu birgrabatuz. Berriaren argazki nagusian grebalariak hizkuntza departamentuaren aintzinean atzo Iruñean. Titularrean, Nafarroan greba arrakastatsua egin dute hizkuntza publikoko irakasleek. Sindikatuek adierazi dute irakasleek erakutsi dutela hezkuntza departamentuak onartutako neurriek ez dituztela asebete eta jarrera aldatzeko eskatu diote. Sukaldeko eta garbiketako langileen lanuzteak oso oihartzun handia izan du Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Erdiko bi argazkietan, ezkerrekoan Nico Williams gola ospatzen San Mamesen. Eskuinekoan Oskarson atzoko lehen gola sartu ondotik. Titularrean Amets Europarrak bizi-bizirik jarraitzen du. Goiko berrian Xabi Solano Maiza esnebeltza taldeko musikaria dugu. Honen hitzetan gure kantak herriarenak bilakatu dira, eta hori artista batentzat loir daitezkeen gauza onenetako bat da. Beheko berrietan alde batetik ikasle gaiak euskaltzaletasunean nola trebatu aztertu du taupa mugimenduak. Beste alde batetik, estatuak eragindako biktimen aitortza omenaldira joateko eskatu diote Txibiteri. Jarraian langile bat hilda Arbizun, kamioi baten zama gainera erori zaiola. Azkenik Gorka Laurnaga Aroztegiko Elkartasun Komiteko kidearen hitzetan, Aroztegia kapitalaren garaipen bat izaten alda, edo herriarena. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian hezkuntza departamentuak ez du erabakirik hartu Alaitz eta Eskabako 2 urteko gelen inguruan. Barainaingo Alaitz ikastetxe publikoan elkarretaratzea deitu dute gaur hezkuntza departamentuaren asmoen kontra. Eskuineko berrietan, goikoan Martxel Rodriguezen hitzetan, ikastolarengatik izan ez balitz, akatso egun ez nintzateke dantzaria izango. Dantzatzeari utzi ezin zion Lesakako mutiko txikiarentzat, Testumairu zein Labiaga ikastolak babesleku izan zirela nabarmendu du dantzariak. Nafarroako ikastolen elkarteak eman dion sariaren karietara. Behekoan Paris 365 jantokiak erakundeen inplikazioa eskatu du segurtasun arazoei konponbidea aurkitzeko. Gizarte zerbitzuetarako langileen kopurua handitu eta koordinazioa hobetu behar dela ohartarazi dute. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Eneko Bilegasekin gaude, Nafarroako torturatuen saretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Salva Telebistako lagunak. Ongi, hementxe, zuekin egoteko gogoekin, behintzat.
Gu baita ere. Bueno, Nafarroako gobernuak 41 biktima aitortu ditu, ezta? Bai, pasaen asteazkenean okerez banago, Martin Zabaltzak eginiko agerraldian beste 29 lagunen aitortzaren berri eman zuen, jada osotara 41 lagun aitortuak izan dira, Nafarroako gobernuarengatik, estatu indarkeriaren edo talde ultraeskuindarraren biktima gisa, eta bueno, horri bera, positiboki baloratzen dugu, ikusten dugulakoz, aurrera pausu bat dela, gure ekinbide honetan, egia, justizia eta erreparazioaren bide honetan. Eta hori, azkeneko berria litzateke, baina horrekin sartu baino lehen, guazen pixka bat hitz egitera sarearen inguruan. Zer da Nafarroako torturatuen sarea? Berez, tortura pairatu dugunon sare bat izan nahi litzateke, baita tortura pairatu duten seniden ere sarea da, jakin badakigu 6 kasu izan direla eraildakoak eta bide eman diegu ere euren senidei gure artean, euren mina gurekin partekatzera eta min amankomun horretatik sortzen den elkarlana litzateke, Nafarroako torturatuen sarea, eta ez ere gure helburua da tortura jasan duten horiei edo beren senidei estalpe bat ematea, laguntza bat ematea, eta nola ez, gure egia bilatzearen bidean sare bat sortzea izan da gure helburu hori, eta hala izaten jarraitzen dugu. Eta duela asko sortu zen? Bai, berez ofizialki edo bintzat sona handia edo, esan genezake pixkat oihartzun handia hartu genuela duela 5 urte, baina aurreragotik ere bagi bintzan hemen Nafarroan zenbait ekimen burutzen, nahiz eta oso puntualak izan ziren, baina ikusita Mikel Zabaltzaren auzian sortutako kalapita, baita zeren ondago Mikelen audioen aferaren hori aprobetxatuz, esan genuen, egonkortu behar ginela, sare bat sortu behar genuela, eta ikusten genuen, mina aman komunean landuz, aukera zegoela pixkat, estruktura bat edo bintzat egitura minimo bat eukitzeko, eta behintzat Nafarroan torturatuak izan garenok, euste puntu bat eukitzeko, eta hori da hasi ginena duela urte nahiko txo, baina esan genezake duela 5 urte edo jarri ginela pixkat serioago. Eta nolako bilakaera izan du sareak? Egia da, hasiera batean lantalde txo bate ginela, orain da egituratu ginen elkarte bezala, elkarte horrek hainbat eskubide jaso ditu, hainbat lanketa egin izan ditu, eta jende pilo bat urreratu da gure gana, oso positiboki gainera baloratu egin dute guk eginiko ekinbide horretan, alde batetik, Nafar gobernuarekin abiatutako elkarlana, batez ere, errekonozimenduaren batzordearen arira, eta bestetikan ere gure artean, baliabideak eman baitizkiogu torturatua izan denari, euren mina baretzeko, batez ere, zaintza alorra asko landu dugu, eta hori ere aipatzekoa da, eta, nik uste jende nahikotxo batu dela gurera. Eta kopuroaren aldetik gora egin du, asko? Bai, nabarmen egia da, ez zegoela inolako egiturarik, hori esan dizutez, okerez banago 8 bat lagun hasi ginen lantalde hori izan zelaik hasiera batean, eta, esan genezake 100 lagun bazkidetu direla, 100 lagun daudela gurekin bat eginik, eta hortan gabiltza saiatzen ari gara, behintzat Nafarroako torturatu guztiei euren ahotsa ematen, eta baita ere, erreminta desberdinak ere ematen. Eta nola funtzionatzen du sareak? Berez, Nafarroako torturatuen sarea lantalde motor bat edo badu, gerora asanbladak ere baditu,
Gero, bueno, sarea izanik ere, bueno, deszentralizazio bat dauka, eskualdeka ere batzuk lan egiten dute, adibidez Sakanan, bueno, hainbat alor lantzen ditugu, eta gerora hola funtzionatzen du, ez? Pixkat urtean behin batzarra bat dugu, baita ere konferentzia bat egin izan dugu gai desberdinak landuz, eta pues, pixkat hola funtzionatzen du. Eta erreparazio prozesua noiz hasi zen? Bueno, erreparazio prozesuan oraindikan gabiltza, ez? Pixka bat aipatu dugu, Nafarroako foru legea, 16/2019 legea, hortxe, bueno, izan zela, hasiera batean abiatu zen modu batez, gerora, bueno, auzitegietara eraman zuten, azkenean, bueno, legedi hori pixkat baretu egin zuten edo, bueno, zenbait kantu kendu zizkioten, gerora ja onartu egin zen lege berria, eta horren karitara, 2023an izan ziren lehendabiziko aitortzak, ez? Horre lehendabiziko 12 lagun izan ziren onartuak eta aitortuak, gerora beste 29, eta bueno, ez da ere erreparazio osoa eman, ez? Bueno, horrek, bueno, behintzat aitortza bat ematen dizu, ez? Eta erreparazioa oraindikan ere geratzen da egiteke lan honetan. Eta egoera Nafarroan eta estatu mailan berdina da? Egia da Nafarroan aitzindariak izan garela, eta hori aipatu digute aditu asko. Tortura lorrean dabiltzan lagun askok esan digute gure kasua arraroa dela. Sekula ez dutela ikusi, torturaren afera lantzeko biktimak elkartzea, eta hori da gaineratzen diguten ausardia edo botatzen diguten ausardia. Erreparazio aldetik egia da, Nafarroak pausuak eman dituen arren, estatuan ikusten dugu ez dagoela inolako mugimendurik edo inolako aitortzarik esan genezake, momentuz hemendik hasiela pausuak ematen eta geratuko liratezkela ez estatu mailako pausuak ere igual akaso. Eta gainontzeko Euskal Herrian nola dago kontua? Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan bere garaian jada egin zuten ikerketa. Hori ere pixka bat geratu zen, ez? Datu esanguratsu bat bezala, baina ez zen lanketarik egin. Gure ekinbidea ikusita, bai gertatu dena eta oso positiboa iruditzen zaiguna da, beste Euskal Autonomia Erkidegoko zenbait pertsonak torturatuak izan direnak ikusi dutela gure garapena eta gure lanketa eta jarri ziren gurekin harremanetan eta azkenean horrek emanen du bide datorren otsailaren 15ean sortuko dela edo behintzat argia ikusiko dela Euskal Herriko torturatuen sarea Kursalen eginen den ekitaldi batean. Orduan, egoera desberdinak ditugu, egia esatearren, baina uste dugu lanketa honetan bide honean goazera. Eta aitortza hori zer suposatzen du biktimarentzat? Pentsa ezazu, zuk indarkeria bat jasotzen duzunean eta beti jendeak ez baian izan zaituelaik, aitortza hori suposatzen du benetan onartu dizutela eginiko mina, eragindako min hori. Eta horrek motxila bat gainetik kentzea ere ekartzen dizu egia da, ez duela osorik mina kentzen, ez duela hori aztarazten edo antzi dezazun egiten, baina behintzat pausu bat bada arintzen du zama, hori aitortuak izan diren horiek hala adierazi dute, eta aurrera egiteko eta batez ere nik uste hon egiten diola aitortza hauek gizarteari, elkar bizitzari, eta etorkizun baketsu bat eraikitze horretan, egia da lana geratzen dela oraindikan, baina hori, lan horretan jarraituko dugula. Eta sare moduan, aitortza hori ikusten duzu helmuga bezala edo ez da nahikoa zuentzako? Ez da helmuga bat, baizik eta erdibideko edo behintzat gure lanean
badela gidalerro bat. Gu esaten dugu, aitortza hori, badela egia jakiteko modu bat, eta hori eskatzen dugu, egia, justizia eta erreparazioa. Justizia aldarrikatzen dugunean, ez dugu esaten, orain epaiketak abiatu behar direla, baina bai, uste dugula, gauza batzuk eman behar direla, etorkizun, elkarbizitzaren ikuspegitik, etorkizun hobeago bat eraikitzeko, nafar gizarteak kasu honetan jakin behar duela zer gertatu den, eta gero erreparazioa, pixka bat laguntzen du, baina egia da ez dela nahikoa, esaten dugu beti ere, pertsona torturatu bat ez dela izanen sekula torturatu oia, besti izan zaitezke gauza askotan, presoia edo dena helakoa, baina tortura beti eramaten duzula gainean eta zama hori bintzat arintzen laguntzen du, ez eta jakin badakigun, reparazio hori nekez eginen dela. Eta min psikologiko hori eramaten jarraitzeko zerbait egiten duzue? Bai, berez, zaintza talde bat dugu. Badugu ere psikologo eta psikologen talde etxo bat prest dagona gurekin lan egiteko. Asko dira ere alor horretan, justo Istanbuleko protokoloa egiten edo pixkat aplikatzen lagundu diguten psikologoak eta psikologak, eta alde horretatik asko garatu dugu erreminta hau, oinarritzat ikusten dugulako gure artean zaintza alorra. Batzutan ere egin izan ditugu, pixkat batzorretik pasa garenok hementzat horren ostean talde komunak edo zaintza taldeak, elkartu izan gara, nola gauden eta nola egon garen adierazi diogu elkarri, eta beti ere, aipatzen dugu beti, aman komunean minak arinagoak direla, eta hori da saiatzen garen amintzat. Eta biktima batek aitortza jaso ahal izateko, zein da prozesua, zer egin behar du? Nondik hasten zara? Egia da prozesu oso zaila dela. Lehendabiziko prozesua esan genezake norbanakoarena dela. Dela zure kasua aurkeztu bai edo ez. Esan beharra dago, indarkeria mota guztietan, biktima batek lehendabizikoa borroka daukala bere buruarekiko. Berriz ere, suposatzen duelako prozesua, berriz ere bizi behar duzula gertatutakoa, ez dela zapore gozoa hauzen izun kontu bat eta ahaztu nahiko zenuken kontu bat dela. Orduan, lehendabiziko prozesua hori da. Behin hori egina aurkezten da, eskalera, hortxe ibaketik ere bere lanketa egiten dute, Istanbuleko protokoloa biarazi egin behar dizute, eta hortan, hainbat lanketa egin behar dira, hainbat elkarrizketa izan behar ditugu, lehendabizi psikologoekin hitz egin behar dugu, psikologo horiek txosten bat egin behar dute, benetan zuk diozuna egitatea den edo hala bizi izan den, hori da daukagun froga bakarretaikoa, guk aipatu dugu tortura beti izan dela sistematikoa eta sistema baten menpekoa. Hau posible izan da, ez soilik funtzionario batek egin izan dizun minagatik, baizik eta hor inguruan egon den entramadu edo sistema bat egon delako atzetik eta frogak normalean eskasak ditugu egia esatearren, eta froga bakarra, hau gainera Europatik datorkiguna da, Istanbuleko protokola. Hori pasata gero, informazio guztia eskariarekin eta dituzten froga guztiekin aurkeztu egiten da, batzordeak onartzen zaitu eta berriz ere, batzordean hainbat forensekin eta hainbat lagunekin, adituekin, egon behar zara eta bertan zure kasua azaldu. Eta hori behin ja pasatuta, hilabete batzuk pasatzen dira, beraiek txostena egiten dute, eta ebazpen bat egiten dute, baietza edo ezetzarekin. Eta Nafarroako gobernuak ze jarrera izan du? Momentuz, ikusi dugun jarrera positiboa izan da, oso proaktiboa. Hemen ere nabarmendu nahiko genuke gure partetikan
batzorde horren lana. Ze, bueno, ez da gauza erosoa, ez da gauza erraza, olako min bat jasan dutenekin, olako lanketa bat egitearena, hainbeste testigantza entzutea, eta oso profesionalak eta liberean oso ongi hartatu gaituztenak izan diela, oso profesionalak, profesionalizatea du zertan esan goxoa ez izatea, baizik eta guzti kontrakoa hauek oso modu goxoan tratatu gaituzte, eta hori ere nabarmentzeko. Nafar gobernuak ikusi dugu, jada aurreko Martin Zabaltzaren agerraldiaren karietara, alderdi guztiek, Vox izan ezik zela bertan egon, alderdi guztiek salatu egiten dutela indarkeria mota guztiak, eta horre ikusten da, implizituki onartu egiten dela indarkeria hau ere izan dela. Eta jendearen aldetik ze harrera izan duzue? Jendearen aldetik oso harrera positiboa ikusten dutelako, gure ahotsaren aitzindari izatea, gure burua zaintzen dugula ikustea, eta gure alde lan egitea inolako, ez dugu ere mendukurik bilatzen, baizik eta gure egitatea ezagutaraztea da mintzat dugun helburua, jendea oso pozik dago, jendea batez ere torturatuak izan garen pertsonak, dugu txoko bat non zainduak, non entzunak izango garen, eta horretan bide lagun izanen ditugun laguna ditugula, hori da jaso duguna momentu honetan, eta hori izan genezake. Eta sarearekin kolaboratu nahi dutenek, nola egin dezakete torturatuak izan edo ez, edo familia izan edo ez? Sare sozialetan bagaituzte, baita ere badugu ja egoitza bat, egiari zorrekin batera, okerezko nago Amaia kalean, eta gurekin kontaktuan jartzea litzateke. Beti duzue zuen zonaldean ere, zoritxarrez esan genezake, Nafarroako eskualde guztietan gure sarearen bueltan dagoen jendea badelakoz, eta gurekin harremanetan jartzea litzateke, segituan hasiko ginateke bereiekin elkarlan hori burutzen, eta lagun baldin badezakegu, nola ez, lagunduko genuke arazorik gabe. Eta otsailean Baluarteen ekitaldi bat egingo duzu, ezta? Alduzu kontatu honen inguruan? Berez, otsaileko Nafar gobernuak abiatzen duen ekitaldia da. Urtero izan diren aitortza horiei estalpe ofizial bat emateko, elkarbizitza eta bake delegaritzak egiten duen ekitaldi publikoa da, eta bertan segurazki kasu honetan 29 biktima izanen dira omenduak, eta hori da momentuz gu dakiguna, bakigu familiai ere gonbitea luzatu zaiela, baita aurreko urtean izandako biktimen aitortza jaso zutenei ere gonbitea luzatu diotela, eta gu dakiguna hori izanen da, pixkat ekitaldi ofizial bat, onartzeko eta berez ofizialki esateko pertsona horiek Nafar gobernuaren aitortza dutela ofizialki, hori da udakiguna. Eneko, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan? Ez, eskerrak ematea Salva Telebistari emandako aukera honengatik, bakarrik, animatzea, egoera horretan dagoen jendeari, torturatua izan denari, olako indarkeria jaso duenari, gerturatu dadila gure gana, guk lagunduko dugula, guk saiatuko garela berarekin egoten, eta baita ere egoera horretan daudenak animatzea Nafar gobernuko batzordea aurkeztera, ze uste dugu merezi duela, uste dugu Nafar gizarteak merezi duela egia jakitea, aitortza horiek ematea, eta badakigu bidea zaila dela, deno pasa dugu bide horretatik, eta animatzea eta eskerrak ematea, ez dira gabe. Eneko, mila esker zuri gurekin konektatzeagatik, eta egoera zai hau gurekin hain ondo azaltzeagatik. Mila esker zuei eta nahi duzun arte, besarkada bat. Agur. Agur.
gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean zerua lainotuta egongo da, bereziki kantauri isurialdean, eta oraindik euri apur bat egingo du, batez ere ipar ekialdean. Arratsaldean atertuko du eta ostarte politak zabalduko dira. Hegoaldean goizean bertan jasoko du eta giroa argi samarra izango da. Iparraldeko haizeak indarra galduko du, baina kostaldetik gertu oraindik enbarazu egingo du goizean, eta Ebro ibarrean ziertzoa harro ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Giro motela izango dugu bihar larunbatean. Zerua lainotuta egongo da eta noizean behin euria egingo du, bereziki goizean eta ipar partean. Arratsaldean hodei geruza ez da horren tirinkoa izango eta eguraldiak atertzeko joera hartuko du. Iluntze aldera ostarteak zabalduko dira. Temperaturak berdin jarraituko du, barnealdeko zenbait tokietan izotza egin dezake eta egunez iparraldeko haizeak temperaturaren igoera oztopatuko du. Iganderako ez dugu aldaketa nabarmenik espero behar. Giro motel samarra izango dugu eta noizean behin euri apur bat egin dezake. Eguerdi aldera eta arratsaldean hodei geruza trinkoagoa izango da eta orduan zaparrada batzuk bota ditzake, bereziki mendebaldean. Haizea hego ekialdetik sartuko da hasieran, baina ipar mendebaldera egingo du eta kostaldean eta arratsaldean bolada zakarrak izango dira. Temperaturan aldaketarik ez. Arabako eta Nafarroako zenbait txokotan izotza egingo du. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Gorka Obejerorekin gaude, HT gelditu plataformatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko eskaintzagatik. Bueno, HTaren obretan esklabotza salatzen ari zarete, eta zertan datza hau edo zergatik uste duzu esklabotza dagoela? Bai, Tafallako tunel batean, Monteplanoko tunelean lan egin zuen langile batek beharrek esan zuen esklabotza modernoa dela paretu dituzten lan baldintzak. Orduan berak hango langile batek esan zuen. Igual gero sakonduko dugu, baina hau ez da berria, abiadura handiko trenaren obretan. Euskal Autonomia Erkidegoan, orain dela ja urte pilo bat, Urko Apaloza, Argiako kazetariak zuloan liburu atera zuen, bertan pairatu ziren antzeko egoeren inguruan liburu bat. Eta ni, orain dela ja 12 urte, edo 13 urte, igual gehiago, Asturiasen egon ginen hitzaldi batzu ematen, eta Xixonen hitzaldi batean geundela, bertako Pajareseko tuneleko langile bat joan zen, gure hitzaldira, HTaren urkakoa, eta azkenean bukatu zuen terapia moduan bere lan baldintza kontatzen, eta zenbat tordu sartzen zituzten, eta onartu zuen, Pajareseko tunela da, Leondik Asturiasera doan tunel izugarri bat, egon dira 15 urte ezin bukatuz, Leongo bailarak uri gabe utzi zituzten, bera esaten zuen oso baldintza kaskarrak zirela, eta holako tren txutxu moduko batean joaten ziren 45 minutuz tunelaren erdiraino, eta egun batean gizon bat erditik zatitua gelditu zela. Eta onartu zuen berak sinatu behar izan zuela bihotzekoak jota hil zela, ez? Orduan hartu ginen bera lan arriskuen atalean jarri zutela edo, eta orduan berak terapia bezala erabili zuen. Honekin esan nahi dugu, bai Pajaresen, zuzenkinik entzun nuelako, bai Urko Apalozak egindako lanagatik Euskal Autonomia Erkidegoan, eta gaur egun Nafarroan, Tafallan, esklabutza egoerak daude. Gainera osotasunean 12 pertsona hil dira, ez? Bai, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, Hego Euskal Herriko HTren obretan 12 pertsona. Nafarroan ez dut ez dela inor hil, baina 12 Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta gero igual sakonduko dugu, baina testigantza izugarriak dira, ez? Arrazalizazio aurpegia duten pertsonen kontrako, irain arrazistak, abusoak, inongo segurtasunik gabe, kutsadura izugarria, lan ordu amaigabeak, etengabekoa izan da
hau. Eta nola kontatzen dute testigantzek haien bizi baldintzak, nola deskribatzen dituzte? Bai, guk 3 langile hoiekin egin izan dugu elkarrizketa. Bertan baldin bazaude ez duzu jakina olako salaketarik egin behar. Batek salaketa bat jarri zuen LAB sindikatuaren bitartez. Horrekin lotu ginen berarekin elkarrizketan eta bere bitartez bertan lan egin zuten beste birekin egon gara hizketan. Baina beraiek kontatzen ditue, beraien testigantza propioa eta bertan ikusitakoa, ez? Adibidez, portugesei, kriston iraina, kriston lan ordu pilo bat gutxiago pagatzen zietela, batek kontatzen zuen, tunela badakizue, zulatzen ari dira, hauts asko egiten da, eta han egotea maskariekin egon behar da, ez zieten maskarierik ematen, ez zieten eskularrurik ematen, ez zizkieten bota egokirik ematen. Batek kontatzen du, ikusten nuen portuges bat hor makinako kabinan, hautsa beteriko gune batean bokata jaten, ez? Ez zuelako denborik ematen tuneletik atera, gozaldu edo bazkaldu edo denalakoa eta berriz sartzeko, ez? Batek kontatzen du, elektrizista bezala kontratatu zutela, baina edozer gauza egitera behartzen zutela, ez? Eta halako batean ingeniero alu batek, alua besterik etzen, esaten ziola, dena hau dena makina zaharrak, hornikuntza guztiak, zarkituak, hautsitak, oran goi-tentsioko kableak erabat hautsitak, txisporratzeatzen ze hor ura asko egiten zen, makinak erabiltzen zuen ura hor gelditzen zen. Oran zu imaginatu, goi-tentsioko kable bat putzu batean, txispa botatzen. Eta ingeniero alu horrek esaten langile honi, atera ezazu kablea putzutik, eta besteak ez dut aterako, hor dago, eta ez joan eta atera. Zuen atera, baina egoera oso larriak. Adibidez, igotzen zirenean arnesik gabe, lotu gabe, epi dira badakizu segurtasun traje horiek, eskularruak, maskarilla, gafak, ez zieten ematen, beste enpresa batzuetan lan egin zuteneko jantziekin lan egiten zuten, bertako enpresak ematen ez zielako, eta hau dena irainak, abusoak, tuneletik atera bar ziren igual da kilometro bat, kapataza pasatzen zen autoarekin, ez zen gelditzen beraiek eramatera, ez? Horan, nolabaiteko egoera oso larriak, 16, 18, 20 orduko lan jardunaldiekin. Eta inork ez du hori ikuskatzen? Dena paripe bat da, eta hori guk salatu nahi dugu instituzioen utzikeri nahitakoa. Esaten zuten, barnean, tunel batean daude, zulatzen ari da, kriston hautsa egiten nahi da, orduanan makina elektrikoak beharko lukete lanean. Orduan, zulatzailea baizen elektrikoa, baina beste hainbat gauza dieselarekin. Imaginatu, hautsa eta makinak etengabe orduak eta arduak kutsatzen, dieselak botatzen duen ke lazgarri hori txupatzen. Inongo segurtasunik gabe, olioa botatzen zen, tapatzen zuten, esan dute hor izugarriak egon direla. Halako baten esaten zuten, bihar ikuskaritza etorko da, edo bi egunetara ikuskaritza, orduan esten ziren, atera diesel makinak, jartza zue guanteak, hori jarri txukun, hemen jarri baina bat, itxurakeria. Ikuskaritza nola egin baduzu, ikuskaritza bat abisatzen baldin baduzu ez da. Ni tabernaria izan naiz, guri tabernara etortzen ziren, ikustera ber langile guztiak kontratua zuten, baina ez zuten abisatzen. Abisatzen bazaituzte. Dago, gracias. Baina abiadura handiko trenaren obretan abisatzen zuten. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, ELA sindikatuak esan da, ELAk bere jarduera sindikalean, askotan salatu izan ditu lan kontratu prekarioak edo segurtasun faltak, oro har. Eta ikuskaritzak aintzat hartzen zituen salaketa horiek. Baina onartu ziguten, abiadura handiko trenaren obretan, Euskal Autonomia Erkidegoan, ikuskaritzak beste aldera begiratzen zuela.
Eta ikusten nahi gara Nafarroan gauza bera. Pajaresen, Asturias eta Leongo artean, ikusi izan genuen, haitu izan nuen, hitzaldi hartan, gauza bera gertatzen dela. Abiadura handiko trena, beto bat da, nolait ere politikoen olako obra eta infrastruktura megalomano hau izar bat da, eta ez dute kasurik egiten, eta ez dute kasurik nahi. Eta ez du baino lehen, honetaz gain, drogak. Drogen konsumo izugarria. Alkohola eta drogak. Hauek esaten zuten, beraien enpresan, bera eta beste batzuk ez, eta agian bota dituzte horregatik, ez dituztela hartzen, baina arduradunaren eta arduradunaren inguruan zebilen kuadrilla selekto hori, lan baldintza gogorra hauek aguantatzeko, mota guztietako drogak sartzen zituztela. Alkoholaz gain, kokaina, marihuana, eta alakoak. Esaten nahi gara, zulatzaile bat, kamion handiak, segurtasun gutxi dauen lan batean aritzea, inongo babes gabe, ez arnesarik, ez egoki, jantzi egokiak, gehi ordu luzeak eta drogak. Ezagik nola ez den gertatu zerbait larriagoa. Egon izan ziren baita ere istripuak, etengabe zeuden, istripu txikiak, eta beraien autoekin langileak joan behar izaten ziren Tafallako kontsultategira, ez zituzten eramaten. Eta behin hemen Iruñan bukatu zuen bat, eta enpresak esan zion, etzazula esan HT-ko obretatik zatozela. Hori izan da errealitate gordina. Zaten nahi gara, ez dagoela segurtasuna, droga daudela, amaigabeko lanak, egokiz diren makinak erabiltzen, ezagutza teknikorik ez duen jendea makina horiek erabiltzen, eta gainera ikuskaritza beste aldera begira, eta zauri bat edo bazuten, ez zuten egoki hartatzen. Guau, baina panorama. Hori da HT-ren progresoa. Eta nork dauka honen erantzunkizuna? Dudari gabe, instituzioek gure diru publiko izugarriak enpresa pribatu batzuei ematen die HT egiteko, eta gero hemen badakizu badaude kapak, enpresa batek edo enpresa talde batek UTE deitzen da, Unión Temporal de Empresas. Enpresen behin-behineko batasun bat egiten dute, eta hartzen dute obra zati bat. Gero horiek azpikontratatzen dute beste enpresa bati. Eta beste enpresa horrek hartzen ditu beste enpresa txiki bat edo hola. Hora, esan nahi du, azkenean, ardura dutenak joaten dira beste bat ematen, beste bat ematen. Nor duen ardura nagusia dirua jartzen duena eta administrazioa dirua jartzen duelako, Nafar guztion dirua jartzen duelako, eta bestetik beraien ikuskaritza zerbitzuek, segurtasun lan arriskuen inguruko zerbitzuek marko liatekelako gainean ez daudela. Eta gainera, esklabutza pairatzen duten langileak ez dira bakarrik bertan lan egiten dutenak, ez? Orokorrean, gure ordaintzen duten langileak, progresu hori ordaindu behar duten langileak ere, edo langile klasea, ere esklabutza egoeran dago, ez? Bueno, badakigu lan baldintzak eraikuntzan eta holako azpiegitura handietan nahiko txarrak edo gogorrak, bentsa gogorrak. Esaten dute nahiko adieraz batek esaten zuen 3.100 euro ematen ziguten. Gaur egun ematen du asko, ez? Eta batzuk, imaginatu, afrikarrak zirela, paperik gabe, gauetan lanean, portugaldarrak, gutxiago kobratzen zuten, espainolak, amerikakoak, latinoamerikakoak, orduan 3.100 euro ematen du asko dela. Baina, gero, esaten zuten gero, hainbeste ordu, hainbeste gau, batzutan 2, 3, 4 hilabete bat etengabe gauean, 18 ordu, 16 ordu, 20 ordu, segurtasunik gabe, arrisku bizian, esan dugu, kableak, goitensioko kableak txurituak, agerian elektrizitatea, makina gorrak. Orduan, toki askotan dago esklabutza, baina abiadura handiko treneko batez ere tunelen honetan
eskandalagarria. Eta zer esanik ez, enpresa honen arduradunek, kapatazak eta enkargatuek zuten xenofobia, arrazismoa eta abusoa. Eta gero, elefante txuria aipatzen duzu ere, zer da hau? Bai, Durangoko azokaren inguru horretan, ez dakit orain eguna zehaz-mehaz, baina bada naziarteko elefante txuriaren eguna. Elefante txuria da, Tailandia, gaur egun Tailandia da, Xiango erreinu zaharrean, elefante txuriak txakratuak ziren, eta ematen zitzaien jana, putzuak, baziren nolabait ere, gaur egun katutxo edo txakurtxo poli bat duguna, elefanteak ziren, baina oso garestiak ziren. Hau da, azkenean, simbolo bat ziren, aberastasunaren simbolo bat, baina benetan, kriston gastua zuten, eta ze balio zuten, balio simbolikoa, baina zuten benetan errentagarritasunik ematen. Gaur egun, mundu mailan, elefante txuria da, azpiegitura, batez ere azpiegitura, baina azpiegitura edo obra erraldoi, amaigabe horiek, kriston diruzta balio dutenak, eta gero benetan errentagarritasun sozioekonomikorik ez dutenak, ez? Guretzako, abiadura-handiko trena, hain garestia izan da, mantenimendu gastuak hain handiak izan da, eta hain errentagarritasun sozial txikia izanik, ere igual sartuko gara detaile batzuetan, Euskal Herriko elefante txuria da. Eta zeintzuk dira HT-ak sortuko dituen kalteak? Bai, askotan esan dugu ja inbeste urtetan, baina batez ere ez, jendeari ez nahasteko. HT-a bakarrik gelditzen da hiri handietan. Beraz, hiri handien artean gauden herritar guztiak, herri txiki guztiak zerbitzurik gabe gelditzen gara. Badakigu Nafarroan, Kastejondik Altsasuraino, tren zaharrak, betiko trenak, bide bakarra daukala. Daramatzate, 80 urte baino gehiago esaten, bikoiztu egin behar dela. Ez dute bikoiztu, Tafaiako geltokia, Tafai herria eta Astei herria hartzen zuela, jende asko Lizarra herriatik eta Tafai herriatik hartzen zutena, zerbitzuak bukatzen ari dira. Sakanan, Altsasu izan da gune oso ferrobiarioa. Gaur egun joaten zara Altsasuko geltokira, eta utxik dago. Ez dago inor, makina daude. Ni egon izan naiz, batzutan prentxaurrekoak ematen, edo nire Donostiko lehengusina bator izan delako noizbait, eta pena ematen du, beldurrezko pelikula bat, ez dago ezer. Hori da gaur egungo trena, eta hau bizkortu beharrean herriak saretzen dituena, herriak eta beraien artean eta herriak eta hiriburuak, Iruña, Gasteiz, saratzen duen tren hau bizkortu beharrean, ari dira soilik oso herri handiak batuko duen HT bat egiten. Eta Sakanan, badakizu Sakana zestua den, bi parke natural artean gaudela, harresi ekologiko izugarri bat izango da. Eta zergatik saltzen dute progreso moduan? Jakin izan dute, hemen interes politiko-ekonomiko handia daude. Zuk imaginatu, zu bazara eraikuntza enpresa bat, eta zuri milioi eta milioi euroak eman barizkizute HT-a egiteagatik. Eta gainera, lortu dute komunikabide handiek eta politikariek jendeari sinistaratzea progresoa dela. Ekonomikoki zure hiria, HT-a baldin badauka, hobeago biziko dela. Ondela urte pilo bat, Sevillako datuak hartu nituen, ze Sevillan izan zen, Sevilla-Madrid, lehenbiziko HT linea izan zuena. Ondela 10 urte edo, hitzaldi baterako, esan, zen ikustera langabezita, Sevilla, Andaluziako kapitala hiriburu izan da, hango langabezitasa Andaluzi guztikoaren parekoa zen. Orduan, ze onura ekonomiko ekartzen ditu Andaluziako hiriburu izatea eta AVE, Alta Velocidad Española, HT izatea, langabezitasa iguala zen. Puntu bat gora bera, Andaluziakoa, orduan ze onura izan ditu? Ez ditu onurarik. Mugikortasunan laguntzen du? Ez, jende guztia zer egiten dugu? Eskualdetatik hiriburuetara edo hiriburuaren inguruan mugitzen gara. Madrid, Barcelona, jendea mugitzen dela, jende asko mugitzen da. Baina benetan oso ematen du asko, ez dakiz ema milioin. Gaur egun Espainiar estatuan tren zerbitzuen erabileraren 3% da HT-a. 3%.
180 baino gehiago da, Bartzelonako metropolian, Bilboko metropolian, Valentziakoan, Madrid, jendea esaten duguna aldirikoak. Horiek dira jende gehien mugitzen duena. Abiadura handia oso jende gutxi mugitzen du, 1/3. Eta horretarako, inbertsioen 80% baino gehiago azkeneko urtetan, tren zerbitzuetan ematen den inbertsioa 80% baino gehiago abiadura handian izaten ari da. Eta jende gehiena 87% beste tren zerbitzuak erabiltzen ditu. Baina lortu dute progreso hitza beraien izatea. Eta zein da zuek proposatzen duzuen alternatiba? Beste, dagoen trena eraldatzea eta hobetzea? HT gelditu Nafarroatik planteatzen dugu eredu aldaketa bat egon behar dela. Ezin daiteke izan, gaur egun daramagun kapitalismo izugarri hau, ez? Badago jende bat Australiara 2 astetarako doana. Hori gaur egun ez dakigu zentzuri duen. Ni batut lagun bat esan zidala, joder, etorri zait US bat, hor Txinatik, nintzen akordatzen erosi dudala. Erosten dugu Amazonen, erosten dugu edozer gauza mundu guztitik. Hori bukatu behar da, petrolioa bukatzen ari da, petrolio kalidade honeko petrolioa hortik ateratzen da diesela bakarrik, diesel, fuel oil, hau da, hegazkinek eta itsasontzi izugarri hauek darabilten erregaia, fuel oil eta diesela bukatzen ari da. Hori da mundua mugitzen duena. Hori gabe, ezingo gara turismoan hain beste mugitu, eta ezingo dugu Txinatik US bat eskatu eta 10 egunetan hemen izatea. Hori bukatu behar da. Honi lotu behar zaio larrialdi klimatiko batean gaudela. Krisi ekosozial, ikusten ari gara, Kalifornian izugarrikeri bat egon da, Valentzian zer egon da. Beti esaten dute, beti egon dira, gota fria esaten dute Espainian, dana, hori. Beti egon dira suteak, bai, baina geroz eta bortitzagoak eta geroz eta maizago gertatzen ari dira. Eta hori, Trump bezalako fascistek eta Europan geroz eta gehiago dauden negazionistek esaten digute ez dagoela aldaketa klimatikoa. Baina begi bistan da hori datorrela. Eta horrek eskatzen du eredu aldaketa bat. Pixka bat gehiago zure inguruan ekoiztu eta erostera. Guk hori planteatzen dugu. Arazoa ez da autobia gehiago, autoelektriko gehiago, gehiago da, ez mugitzea hainbeste, ez erostea hainbeste urrutitik. Eta, esan dugun bezala, manifestazioa egingo duzue, hau salatzeko, ezta? Eta, noiz izango da, non? Otsailak 14 edo 15, ez dakit horre... 15ean? 15ean, oso txarran ez datekin. 15ean eginen dugu, urtero egiten dugu elefante txuriaren manifestazioa, aurrekontuei begira, aurrekontuetan HTren-dako urtero diru pile bat ematen dute eta hori salatzen dugu, elefante txuriaren simbologia hartuta, baina beti ezagutzen dugu tematika batekin eta aurten izango da HTren langileak esan zuen bezala 21. mendeko esklabutza dela gaur egun abiadura handiko trena eta progresoarekin hautsi behar dugula. Progresoa beraiek ulertzen duten progresoarekin. Hau da, diru publikoak poltsikoratzea, lan baldintzak langileenak izugarri lazgarriak izatea, heriotzak ere gertatzeraino, Nafarroan oraingoz ez eta ez dadila gertatu, eta gero onura sozioekonomikorik, mugikortasun aldetik edo ingurumenetik inongo baliorik ez daukan obra bat egiteko. Eta zer esango zenieke herritarrei? Batez ere informatzea. Gure arazoa da zaila dela jendearen gana iristea. Euskal Herrian HTren aurkako borroka izugarri zabala, anitza eta oso herritarra izan da. Baina gure nolabait ere akatsa edo ezin iristea izan duzen hiri handietan.
eskualdetan abiadura handiko trenaren kontrako borroka oso irmo eta oso zabala eta oso gehiengoa izan zen, baina zaila da hirietan bizi den jendea bere egunerokotasunan dagoena, bere arazoak, bere lana, familia, zaila da iristea. Eta komunikabide nagusiak entzuten badituzte bakarrik, horko mezua da, badakizue politiko batek esango du, necesitamos el ABA, BHTA beharrezkoa da gure ekonomia handitzeko, atzean ez gelditzeko. Esantu, baina Andaluzia atzean jarraitzen du, Espainiako atzean, eta orain dela 92, zenbaia, 33 urte daramazkile HTarekin, eta atzean jarraitzen dute, ez? Horren zaila da horren aurka egiteko. Eskerrik asko, zue bezalako komunikabideek aukera ematen duguzuela, gure mezua helarazteko. Mila esker zuri, gurekin onera etortzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik. Eta, azkeneko galdera, zer da espero duzuena manifestazio honetaz? Milaka eta milaka pertsonek. Egia esan da, HTaren aurkako borroka pixkat patxal dago, ze obrak aurreratzen diren bitartean, aurreratzen diren heinean, borrokare behera joaten da. Eta horrein, bintzakanan hasi dira lehenbiziko osundaketa egiten, eta orduan pixka bat hor gaude, eta Iruña herrian, baina egia esan da, espero dugu, ahalik eta jende gehien etortzea, eta gure mezua, guk uste arrazoi izpetea dagoena, ahalik eta gehien zabaltzea. Gorka, espero dugu manifestaziora jendea hurbiltzea, eta hemendik gonbidapena luzatzen dugu, eta zuri, eskerrak eman berriro ere gurekin hitz egitera etortzeko. Eskerrik asko Xalebari. Bukatzeko parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. 2023ko Nafarroako kontu orokorren legea onartu da eta honen ingurukoak izango dira galderak. Astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Asteburu ona pasa, agur. Hasteko nik esan nahi dut 2023ko kontuak ez direla gureak, 2023ko aurrekontuak gureak ez diren bezala, kontuak ere ez. Baina bai egia da Euskal Herria Bilduk inziditu zuen bai aurrekontuen aurreproiektuan, bai proiektuan bertan eta horregatik kontuetan esan dezakegu Euskal Herria Bilduren zigilua dagoela ez gustatuko genukeen bezain handia, bezain markatuta, baina bai dagoela gure presentzia kontuetan eta horregatik alde bozkatu genuen legeari. Beste aldetik, gardentasunari dagokionez adibide pare bat jartzearren, sistema informatikoen artean komunikazioaren faltarengatik ezin dugu jakin zehazki edo ez daukagu informazio zehatzik diru sarreren inguruan. Ezin dakigu diru sarrerak ea uneko urtekoak diren edo aurreko urtekoak. Guk uste dugu hori hobetu behar dela. Beste aldetik gastuetan badaude 200 milioi baino gehiago ordaindu direla indarrean kontratu oinarririk gabe. Hori diru asko da eta hori bai konpondu behar dela pentsatzen dugu edo hobetu behar dela lehen pentsatzen dugu. Eta txostenan agertzen diren bi sozietate publikoak esan behar dugu sortu zirela erabaki politiko batengatik eta adibidez bidearen kasuan publifikatuko egingo da Osasun Garraioa eta Euskal Herria Bilduren ustez hori estrategikoa da. Kontuz ganberak bereziki bi enpresa publiko berriak aztertu ditu bere azken txostenean, hain zuzen ere alde batetik garraio sanitarioari buruzkoa bidean eta beste aldetik Nafarbide. Esan dudan bezala lehenengoa bidean garraio sanitarioak bereganatuko luke
bere ganatuko luke. Une honetan, bi enpresa pribatuak eramaten dute garraio sanitarioa, eta beraz, honen sorrerarekin berak bere ganatuko luke. Eta bigarrena, Nafarbide, Nafarbiden kanon berezi bat sortuko da, kobratuko da autobideetan. Zer izaten du Comtosek? Comtosek jasotzen du bere azken txosten horretan, bereziki barnean jasotako kritikak, eragozpenak, baina, esaten duen bezala, barnekoak. Prozedura guztian egiten dira txosten ezberdinak, iritzi ezberdinak jasotzen dira, eta horietako batzuk kritikoak izan dira sorrera horiekin. Baina kritika horiek ez dira Comtosenak, Comtosek egiten duena da jaso, besterik ez. Eta, bereziki lotura dute, kritika horiek lotura dute eraginkortasunarekin, efizientziarekin eta ekonomiarekin. Baina gu, eta horrela esan genuen, bai Comtosen presidenteak ona etorri zenean eta gero Nafarroko kontuak onartu zirenean hemen parlamentuan, gu esan genuen ez geundela ados kritika horiekin. Zergatik, arrazoi horiengatik ez zen batere enpresa publikorik izango, batere ez. Eta lirateke gehiago ere izango hemendik aurrera, arrazoi horrengatik, arrazoi kakotzen artean noski. Eta are gehiago, zerbitzu publiko batzuk ere deusestatuko lirateke. Hein batean esan da, Milei Argentinan egiten ari dena, eta guera bat kontra gaude. Gero beste aldetik ere aipatzen da INI, eta hor jasotzen da, guk batzutan askotan errepikatu duguna barkatu. INI, enpresa, Nafarroko inbertsioistoak, ez duela errepikatu behar une honetan sodenak egiten duena. Eta gero beste aldetik ere oso kritikoa izan da Belateko tunel berriak egiteko prozedurarekin. Hor ere erreparo batzuk jarri ziren, kritika batzuk jaso ziren barnetik, eta hor bai eskatzen du Comtosek gardentasuna handiago, konfidenzialtasuna mantendu behar dela eta badirudi zorritxarrez ez dela egin behar bezala. Beti legaltasunaren barruan noski, baina bai esaten du zaindu behar dira lako gozak era handiago batez ezta. Eta noski oposiziotik aprobetxatu dira kritika horiek, kritikak ere beraien aldetik kritikak egiteko gobernuari. Bai, oso garrantzitsua da aipatzen dena txostenean, iruzurro fiskalaren kontrako borrokak azken 10 urteetan 1.600 milioi eman ditu foru kutxetan. Hori diru asko da eta guk uste dugu sakondu behar dela zer dagoen, ze errealitatea dagoen kasu bakoitzean hori aztertu behar da eta nola ez borrokatzen jarraitu behar dela pentsatzen dugu iruzur fiskalearen inguruan. Gero, beste aldetik, laneko errentek gehiago ordaintzen dute. Nik esan nahi dut, kapitaleko errentek, baino askoz gehiago. Eta hori ere aldatu behar da. Enpresek ordaintzen duten zergetan badaude kenkari oso garrantzitsuak. 2023 urtean 155 milioi hain zuzen ere. Kenkari fiskalak ongi aztertu behar dira eta batez ere beharrezkoa da jakitea ea kenkari horiek haien helburua betetzen duten edo espektatibak lortzen duten. Azteko argi eta garbi azpimarratu behar dugu zergak ongizate estatua mantentzeko balio dutela. Beraz, guretzat, gero abain horrela ikusten dugu behintzat, zergek elkartasuna adierazten dute herritarron artean, ezta? Herritarron elkartasun artean.
Beraz, oso garrantzitsua dira, esan dudan bezala, ongizate estatua mantendua eta beti zaindu behar dira. Kontosek bereziki aipatzen du puntu hori garrantzitsua delako, gogoratu behar dugu NUPEN, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, duela urte batzuk egin zuten halako ikerketa bat, epealdi baten ikerketa bat, okerez banago 2008tik 2008 eta horra gertu ziren datuak ikaragarriak ziren, bai iruzur fiskalari buruz eta bai ekonomia eskutuari buruz. Eta ere aipatzen den, eta hori oso garrantzitsua da, hor inbertitzen zen, horren kontra borrokatzeko inbertitzen den euro bakoitzak, gero 5 aldiz biderkatzen zela. Beraz, gure aldetik azpimarratu nahi dugu, inbertitu behar dela diru ez bakarrik diru, baliabide gehiago orokorrean, bai ekonomikoak eta bai gizalezkoak, horren kontra borrokatzeko oso garrantzitsua delako, horra gertzen zirelako zifrak ikaragarriak ziren, zifra batzu mantendu dira denboran eta horren kontra borrokatu behar da, hain zuzen ere, elkartasuna guztien esan dudan bezala, zergak guztion kontua delako. Bai, ondoriorik nagusiena da Nafarroako egoera ekonomikoa onbideratua dela, bai superabitari begira, bai zorraren amortizazioari dagokionez, eta hori oso garrantzitsua da. Guk gobernuarekin lan egin dugu erremanenteak erabiltzeko inbertsioak egiteko, bai hezkuntzan, bai osasungintzan, eta ildo honetan jarraitu behar dugu. Beste aldetik, Euskal Herria Bildutik, zerga sistema justuago, progresiboago defendatzen dugu. Ja, komentatu dut, laneko errentek askoz gehiago ordaintzen dutela, eta azken finean guk defendatzen duguna da, gehiago irabazten dutenek zerga gehiago ordaindu dezatela. Fiskalitatea oso garrantzitsua da, funtsezkoa da, tronkala da, eta tresnarik hoberena gure sistema publikoak, hezkuntza, osasungintza, etxebizitza, blindatzeko eta indartzeko, eta Euskal Herria Bildutik bide honetan lan egiten jarraituko dugu. Nik esango nuke kontu publikoetan partida guztiak zaindu behar dira, partida guztiak garrantzitsuak direla, eta denak zaindu behar dira, ez bakarrik zuek aipatu dituzuenak, baizik eta guztiak. Eta zer gertatzen da arau fiskalekin, gogoratu behar dugu arau fiskalak Europatik ezarri ziren 2012an, hain zuzen ere 2008tik ondoren, krisiaren ondoren eta ondorio gisa, ezta? Horrexegatik ezarri ziren 2012an. Eta pandemiarekin egin batean egin zen halako etenaldi bat, eta orain berriro berreskuratuko dira. Zer gertatzen da, egin batean murrizten dutela gure ahalmenak. Ezarri ziren pixka bat gastuak kontrolatzeko, pixka bat ez gastuak, bereziki gastuak kontrolatzeko, baina Nafarroan bereziki 2015tik aurrera gauzak ongi egiten ari gara, izaten dugu etekinak, baina zorritzarrez arau fiskalen horrezengatik ezin izango dugu gure etekina, gure geldikinak erabili libreki. Beraz, hein handi batean zigortzen dute kontuak ongi eramaten dituenei. Eta guk ez dugu uste hori zuzena dela. Guk uste dugu, bai gauza ongi egiten badugu, libreki erabili ahal genukela, hain zuzen ere gure geldikinak. Beraz, egin batean ongi etorriak kontrolatzeko gaizki egiten diren gauzak tokietan, baina Nafarroan ez da hori gertatzen, eta bereziki horrexegatik barkatu ez dugu ulertzen hemen Nafarroan aplikatzea. Ulertzen dugu Europatik zerbait abian jartzen denean, toki guztietan jarri behar da, baina nik uste dut salbuespenak ere izan beharko liratekeela. Aurreko astean gertatu zenaren harira, dakigunez, dekreto omnibus
deiturako dekretu hori Madrilen diputatuen kongresuan ez zen atera, bertan bera geratu zen, eskuinek haien botoak batu zituzten eta horrek oso ondorio latzak ditu jendearentzat. Pentsioak ez dira igoko, garraioentzako diru laguntzak momentuz desagertzen dira, baina ez bakarrik hori. Dekretu horretan bazegoen ere hizkuntzarako bekak, kalteberentzako familientzako diru laguntzak, osasun mentalarako tresnak ezarritzeko diru laguntza, enplegu planak gazteriarentzat diru laguntzak ere, eta guk uste dugu hori oso larria dela, baina agerian geratu da, eskuina erabakigarria denean jendeak galtzen du, eta Euskal Herria Bildu erabakigarria denean jendeak irabazten du. Guk uste dugu interes alderdikoien gainetik jendeak ez du merezi olako politika, eta guk uste dugu pertsonak beti erdigunean jarri behar ditugu aurrera egiteko. Beraz, aukera ona da, gogorarazteko zenolako garrantzia da, eskuina txokoratzea eta oposizioan mantentzea hemen Nafarroan eta Euskal Herria Bildutik gure borondate osoa hori horrela izateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.